Lerro Berdeak mugikorrentzat duen doako aplikazioaren bidez, hiritarrek bere udaletxearekin parte hartu dezakete udalerriko hiri hornikuntzan antzematen dituzten gertakarien berri emateko. Hainbat pauso errazak eta komunikazioa dagokion alorreko udalaren arduradunari zuzenean iritsiko zaio. Dagozkion kudeaketak egin ondoren, gertakariaren egoerari buruzko informazioa jakinarazpen baten bitartez jasoko duzu. Lerro Berdeak udalako arduradunari udalerrian erregistratu diren gertakariei buruzko informazio osoa errazteko balio duen tresna bat da. Bere kudeaketa hobetzen laguntzen dio eta zerbitzuen hornitzaile ezberdinekin koordinazioa lortzeko laguntza eskaintzen dio. Naiz enpresa bat ala banakako bat izan, Lerro Berdeak ingurumenari eta zure udalerriari buruzko mota ezberdinetako kontsultak egiteko aukera eskaintzen dizu. 24 ordu baino gutxiagotan, ingurumeneko jakitunen eskutik erantzuna jasoko duzu. Erabilera guzti hauek ere zure udalerriko Lerro Berdearen web orrialdean daude eskuragarri. Eta gainera, ingurumenari buruzko informazio zabala eta erabilgarria eskaintzen du. Arautegia eta araudiak, agenda, ohiko galderak edo zure herriko albisteak besteak beste.